itzaldi eta geuele emanaldi bat izango da, eta bueno, ba, horretarako, ba, Navarraldeko kide bat, Beniak erra, gurekin daukagu, Hernaniarra, Euskal Herrialdea, historia aritua. Beste batzuk esaten dute aditu da, eta hala, aditu da nire gozari. Eta, pixka ba, Navarraldeko kidea, eta bueno, ba, lan honen egiletako bat, ez? Datu asko, elemento, frogatzeko elementu asko ez dago, baina handik eta hemendik aztarma batzuk eta dokumento batzuk eta jasos, nahiko errez ondorioztatzen da eta badakigu Nafarroa garaia konkistatua izan zara, armaz hartua izan zara. Baina ez bakarrik Nafarroa garaia 1512an aurretik, Nafarroko erresuma askoz zabalagoa zen, eta Nafarroko erresuma horren beste puskak Gaztelak alde batetik janez hon izan du da, eta Frantziak, Frankoak bestaldetik ere bere ganatzen edo beretzen hon izan du da iparraldeko partea. Azkenean, bi estatuen arteko, bi erresumen arteko pakto baten bidez, egina dago gaur egun ezagutzen dugun egina zehar dagoen mugan. 1512ko fetxa hori, bueno, fetxa importantea da, garrantzizkoa da, Uztailaren 24ean ja Nafarroko erregeak bueno, sinatu zuten errendizioa, eta espainolak itxaron egin zuten egun bat, Uztailaren 25 arte itxaron zuten Iruñan sartu gabe, sartu nahi zutelako Santiagoren egunean, nolabaiteko egun simbolikoa, bai, sartu zian Iruñako arresiaren edo barruan. 2012an, hemendik urte pare batetara, izango dira 500 urte hau gertatu zen. Berez, 500 urte izan edo 500 da bat, berdintxu izango da, lagunda duetan eltsiz, da? Baina nola zifra borobila dan, horri eman nahi diote nolabaiteko ba, handitasunean ospatzeko horrelako data garrantzizkoa eta Nafarroako, Nafarro garaia esatikea, Nafarroako bizitzan data garrantzizkoa bezala. Eta sekulako diru partida daukate, eta sekulako jendetza bildu dute proiektu horren aurrean, eta izenburua ere jarri diote, komisio bat antolatu dute. Komisión Científica. Para la celebración de la anexión de Navarra al Reino de España. Bueno, beraiek ospatu egin nahi dute, ez? Ospatu, eta ospatu egiten dira gauza onak, zapore ona uste dizun gauza, deitzen diote Komisión Científica, zientifikoki demostratu nahi dute, bai ez, anexio bat izan zala, Nafarrak bere borondatez sartu ziala Espainiko Gaztelekin batera Espainiko erresuma sortzera, eta horretarako kontatzen dute, noski, gobernu forala, sant, hau eta esate, irudikatzeko, Iruñako udaletxea, noski, Martina, Opuseko Universidadea, Instituto Cervantes Madridekoa, Akademia de Historia Espainikoa, eta hainbat universidadeko, Salamankoakoa, Valladolidezeko, Universidadeko, Historiako, Katedradunak, nolabait tesis hori indartzeko. Badakigu, Albako dukeak agindua jaso zuela, Gasteizen tropak biltzeko, tropa gaztelarrak eta arabarrak biltzeko Gasteizen, eta handik abiatu zen ejertzito potente bat, sakanan barrena, Iruña hartzeko. Beste adar bat, Gipuzkoarrekin, Urumeatik barrena Goizu eta Leizatik, sakanara, ez, Irurzun aldera,
sartu zen haiekin batera egitera. Eta badakigu Arazuriko jauna egin zuela Duke de Albaren alde eta Leringo kondeak ere Astelako erregearen alde egin zutela. Eta badakigu bidean borroka luzea izan zela. Eta borroka bidez hartu zutela oso proportzio desberdinean zegoen gudu batean. Urte batzuk lehentxeago, Amerikaren aurkikuntzarekin, handik sekulako ondasuna zetorkiolako, eta ondasunaren horren aitzekian, Europako jauntxoa beraz eta beste erresumak, Gaztelaren lagunak nahi izan zutelako, eta hori Naparrarena, Gaztelak kontrolatzen zuelako Ameriketako sortu berritako bide hori. Eta 1921ko ekainaren 30ean, 29, 30 inguru horretan, ba, enfrentamentu bat dago bi guda edo bi osteen artean, bi tropa edo ejertzitoen artean, eta emaitza ba, ezagutzen duguna da. 5.000 nafar baino gehiago hil zituzten antxe bertan. Ez zuten aukerarik izan oraindik ere Nafarren esku zegoen Iruñara iristeko. Eta hortik aurrea, behin Noaingo sarraskia bertatu ondoren, Nafar tropak atzeraka egin behar izan zuten, lehenengo Amaiurreraino. Amaiurren jarraitu egin zuten Amaiurko defensa jasotarrak, ba, Francisco Xavierren anaia eta familia, eta ura ere hartu egin zuten, eta azkena ja izan zen 1522an eta 1524an ondarrei bi erori izanean, hor bukatzen da hegoaldeko hegoaldeko resistentzi parte hori. Iparraldean jarraitu zuten beharneko partean batez ere Nafarroko erresuma existitzen, Gaztelarrak ez ziren geratu burreten birinean, ez Donibane Garazi ere hartuta konkistatu zuten Gaztelarrak, baina handik frantsesen topan laguntzarekin bidariak izan zian hor bai irabazi zioten Barkarrosetik edo hortik luzaidetik hegoaldean.